Kaixo, ni Gregori naiz, 13 urte ditut eta ester baino gehiago ikastola gorrotu dut. Ez da raroa, ezta? Ba, begira, bi aldiz errepikatu dut eta eskolatik botan naute ikasten ez dudalako. Imaginatuko duzuen bezala, gurasoak oso kontentu ditu. Gainera, gehien gustatzen zaidana, berarekin egiten dut nire toki gustukoenean. Bere txabolan eskulanak egiten. Denean, nire guraso eta aitona amonek barnetegi baten sartzea erabaki zuten. Eta lehenago, aldizkari batean gustoko nuen ikastola bat ikusi nuen. Grand Champs Instituto Teknikoa. Bertara sartzeko 35 kilo esperantza besterik ez nituen, baina nire aitona larri zegoen ospitalean. Eta ahal nuen eta gehiago egin nuen berarengatik. Baina bere laguntza behar nuen. Eta nire burua hori behin eta berriz haren nintzaion. Aitona ez aitona horak zauden. You saw her, baby.